etxegin dut bart. Dragoiak, hiru buruko monstru erraldoiak eta ezpata gorriztadun heroiak agertu dira nire logelan. Denak azerre bizian eta borrokarako prest. Iratzargailuak salbatu nahu amez gaiztorretatik. Eskolarako bidean, nabaria zen gaur ezelagun arrunta. Idazle bat atorkigu eta denok urduri gaude. Azkenean, heldu da eguna. Irakasleak prestaketekin lagundu dugu. Liburu bat irakurtzeko esan zuenean, batzuk kexukazi ziren, ezak izergatik. Nik asko atsegin dut irakurtzea. Pertsonai asko daude liburuetan, eta ez edonolakoak. Nik gehien maite dudana da, liburuetan animaliak hitz egiten dutela, filmetan bezala. Galdera asko egingo dizkiot idazlari, den-dena jakin nahi dut. Galderak izaten die, bai literaturarekin lotutako galderak eta gero bizitza personalarekin lotutakoak. Bai, zuek euskal idazleok milionarioak zeate, diru asko irabaztezu eta hoxe, noski, jakina, nola ez. Eta zuek andre gaia badaukazu edo umeek badituzu, seme alabak eta horrela, orduan, ja, sortzen da belaxe segituan beste eta hori ondo da, hoze, literaturara inguratzeko dana da baliagarri, ez da? Aukera polita iruditzen zait, ba ikaslek zerbait berria jasotzeko, nik uste nazka egin da dudela guri egunero entzuten eta, bueno, beste baten agotik aprobetsa ditzaketen kontuak jasotzea niretzat oso positiba izan da. Dexente kostatu zitzaigun egia zen barri bat, zan edete, ba, euskara patronatorekin hasi, udaletxearekin, eta azkenian 1980-garren urtean jarri zen martxan Donosti aldean, Donostian bakarrik, eta 10 idazle bakarrik hartzen genuen parte. Horregatik esan nahi dut gaur egun ikusita idazleak ikastetxeetara ekintza honek daukan ba, pixkat oihartzuna eta ikusita nola hasi ginen, ba, benetan hunkigarria da, ezta? Idazleak ikastetxetan programa da irakurtzaletasuna sustatzeko daukagun egitasmoa. Idazleen elkarteak antolatzen du, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren babesarekin, eta bertan izena emateko gure webunean sartu behar zarete, idazlea.org horretan. Bertan dagazute araubide guztia. Idazle eta liburu bat hautatu, eta hori landu behar duzue, liburu hori landu behar duzue ikasgelan. Ondoren idazlea joango zaizue, ba, horren inguruan solas handi bat izatea ikasleekin. Uste berun serioago izan goztuela, eta gehiago bari literaturari buruz, eta horrela itzoen goztuela, eta baina ez, osea, esperientzia polita izan zen, kontatu zigun. Bere esperientzia bai, personalak eta... Hori politena izan zen. Eta gainar gazkean erikusten zen igual serioa edo zela, gaina gero ez da horrela atorra ematen zuen. Olako harremanak sortuko zagenitu, ba, galdutzat emango genduke, erdia behintzat lan hori galdutzat, ez da esan nahi dute hor bukatzen dela dana. Eta bat batean olako ikastetxe batea jutezea, zure irakurleak aurrean dituzu eta behaiek daukate liburua idatzi duena. Eta orduan belaxe sortzen da olako magia moduko bat, eta netzako ida saririk handiena. Eta ikusi duenez behaintzakore, bai, behaintzakore, hain ondo pasatzen dute normalean eta hain guztu egoten dira, ba, pensa dezaket ere, behientzakore beste sari badala. Espero bezala, esperientzia zoragarria izan da. Orain, argi daukat. Asko-asko iragurtzen badut, eta ipuinak hitzekin jolastuz idazten baditut, handitzean idazla izango naiz ni ere. Nik ere, liburuak idatziko ditut.